Jaun Andreak, egunon, 11. liburu honen aurkezpenean gogoratu nahi dut, aurreko 10 liburuki argitaratu izan ditugula eta aurkeztu urren ez urren, eta gure lexikoaren eta morfosintaxiaren eta funtsean ahoskeraren inkestetan pentsatutako guztia borobiltzen dela, alderdi osoa. 11. liburuki honetan 2565 zenbakitik 2786ko zenbakira doan partea biltzen da. Lexikoari doakio beronen eduki guztia, baina aurrekoetan bezala, liburuki bakoitzak ez du batasun tematiko era batekorik, baizik inkestaren jarraian dagokion atala. Zer azpimarra daiteke liburuki honezaz? Bat bereiztekotan arrantzaren mundua markatuko nuke. Nahiko luzea da, baina mapak oso bereziak dira, ze azken baten lur barrua zuri dago, eta itxasertza, kosta aldea da koloreetan ageri dana. Funtsean, Bermeotik hasi eta Donibaneraino, horko kosta herri guztiena. Baina alderdi hori jareitea oso garrantzitsua izan da Atlasaren barruan, gure itxastarretara itxasarrietako zera. Bigarrenik aipatuko nuke beste aurreko liburukietan ageri estan edo apenas ageri den alderdi bata meagintza. Hau esan dezagun industriagintza modernoa. Horko langintzak, mineral diferenteen izenak, fundizioa, eta burdingintza zaharra, burdinoletan egiten zena, aspaldian joan zen, da inkesta hau egin den garaian ez da posible izan horko lekukotasun bizirik egitea. Mogelek bere garaian Peru abarkan egin zuen bezala. Baina tradizioko beste langintza eta langintzotan ari izan diren beharginen izenak eta euren soinekoak eta lanabesak biltzen ahalegin handia eginda. Zapatarien ondoan oskigile zaharrak ageri dira, saskigile, saregile, zesteruak, dendariak, kinkaileruak, okinak, panaderu eta bolanger izenpean, botikarioak, maisu maistrak, epaileak, juez eta juze izenpean, hijitoak, soldadu, eskale, eskeko, eskazale, eta beste. Merkataritza da hirugarren alderdi bat, saleroste mundua era berariaz aztertu izan dena, zer den tratua, nola egiten den tratua, azoka, merkatu, plaza, feriak, da horren inguruko, azken baten bizibideari lotutako kontuak, neurriak, besteak beste, diruen neurriak, distantziak, pixuak, isurkarien edukiak, garauen neurriak, lur zailen luze zabala eta beste neurri batzuk. Hitz batez epaitzekotan, 11. liburuki hau gaiz anitza, izan ez gainera, erakargarria eta arina dugu aldi berean. Gaur egungo bizimoduari, tradizioaren ikuspegitik bizi berria eskaintzen diona. Gure aurretikoak euskeraz bizi izan duten bizimoduaren eta bizi beharraren ispilu bikaina dugu. Eta liburuki honekin batera Atlas osoa. Lehengo bizimodua, gure aitzinekoak euskeraz bizi izan duten lehen hori, ahalik ondoen eta hurbilenik ezagutzea beti ere abantaila handia dugu, oraingo presentearen eta geroko etorkizunaren oinarriak sendo zimentatzeko. Eta euskaltzaindiari bere esparruan horixe dagokio. Euskal hizkuntzaren euskarri hori lehendik orainera ekarri eta oraindik gerora ongi bermatu eta transmititu. Euskaltzainburuak emon dituen zorionak ez ditut errepikatuko, baina lantaldea bai. Eta hor izan da, arduradun
modura, nire hurrengo Charles Bidegain eta berarekin batera, Aritza Baroa, Gorka Intxaurbe eta Maika Jauregizar, azken liburuki honetan zeregin zuzena izan dutenak. Herri aginteak, Atlas osoaren zehar babestu gaituztenak, Eusko Jaurlaritza eta Nafarroako gobernua, eta Bizkai, Gipuzkoa eta Arabako foru aldundiak izan ditugu bide lagun haundi. Eta argitaratze kontuan, bai paperezko euskarrian, bai euskarri digitalean, tinko, eroa pentsu, baina gogo betez, Ibonek esan duen bezala, laboral kutxa aparteko moduz eskertu nahi nuke neuk ere. Ikertzen dena, ilunpetatik argitara ekartzeko alegin hori egiten ezpada, erdibalioa dauka emaitzak. Gizarte mailan eragin zuzenik ez duelako, baina behin plazaratuz gero, zilar zuria urregorri bihurtzen da. Eta zorionez, horixe da, Atlasaren kasuan, laboral kutxari esker. Sartaldean eta erdialdean esaten dugu eskerrik asko partizipio eta guzti, eta ekialde bazterrean ere eskerrik anitz, erdi inguru horretan esker mila. Hori zor eta opa deutzuet guztioi.